Berri emango da. Dana eskatuko dizut. Dana inbarko zu. Hone gora mezu? Eskerrik asko. Azkeneko bat hone mezu, hone gora? Eskerrik asko. Biztazo bat eman ezkeo eskuak enaretuna. Esaten izuen bezala egunon, gaurko ekitaldi honen helburua da Euskaralderen gainean egin den azterketa aurkeztea eta azterketa horrek eman dituen emaitzik eta ondoriorik aipagarrienak zuen aurrean aurkeztea. Eta horretarako bildu gara hemen, eta nirekin batera duden personak aurkeztuko dizkizuet, Garbiñe Mendizabal, Gipuzkoako Foru Aldundiko Hizkuntza Berdintasuneko zuzendaria, Elena Laka, Euskaltzaleen Topaguneko presidentea, Uxoa Anduaga, Soziolinguistika klusterreko ikerlaria eta Pello Jauregi ikerketaren zuzendaria. Orain dela 9 hilabete Euskaldunok euskararen aktibazioaren alde inoiz egin den ekimenik handiena egin genuen. Euskaraldia. Lehen edizio horretarako 220.000 lagun baino gehiagok izena eman zuten ariketa sozial, masibo eta eraldatzaile baten parte hartzeko. Eta 11 egunez, hizkuntza ohiturak aldatzeko ohiturari erronkari heldu zioten. Ekimena amaitu eta hurrengo egunera, iegazko abenduaren 4an eta Tabakaleran egindako agerraldi batean lehen balorazio bat egin genuen. Eta esan genuen, horrekin batera fase berri bat zabaltzen zela. Ikerketarena eta emaitzen unea. Horrela, Eusko Jaurlaritzaren enkarguz eta Nafarroako gobernua, Euskararen erakunde publikoa, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Euskaltzaleen Topagunearekin lankidetzan, soziolinguistika klusterrak ikerketa bat egin du neurtzeko Euskaltzaindiaren emaitzak. Hasieratik esan genuen Euskaraldia etzela joko bat. Etzela jai edo festa bat, eta etzela komunikazio kanpaina bat. Hori baino gehiago zen. Hizkuntza ohituretan eragin nahi zuen ekimen masibo eta berritzaile bat zen. Helburua izan zen eta izango da hurrengo edizioetan eragitea. Eta ikerketari esker neurtu ahal izango dugu zein neurretan izan den eraginkorra. Milaka herritarren hizkuntza praktikak aztertu dira lan honetan. Eta esan dezakegu, Euskaraldiaren lehen edizioaren eragin praktikoen gaineko radiografia bat dakarkigula gaur aurkeztuko dugun txostenak. Orain, Euskaraldiaren 2. edizioa ateioka daukagu, datorren urtean, azaroan izango da eta. Eta uste dugu lan honek ekarri dituen emaitza hauek informazio baliagarria eskaintzen digutela Euskara sustatzeko molde berri honen eraginkortasunaz eta dauzkan mugaz. 9 meses después de la conclusión de la primera edición de Euskaraldia, presentamos un análisis riguroso y pormenorizado de los efectos que esa experiencia masiva, transformadora e innovadora tuvo en la comunidad vascoparlante. Una experiencia en la que se inscribieron y participaron más de 220.000 personas, con el fin de convertir Euskaraldia en una práctica activa. La investigación sobre sus efectos la ha realizado Soziolinguistika klusterra por encargo de las instituciones y Euskaltzaleen Topagunea. Como podremos comprobar a continuación, este análisis ofrece conclusiones que serán muy valiosas para la próxima edición de Euskaraldia, que se presentará este mismo año y se celebrará en el otoño de 2020. Y ofrece, por primera vez, unas conclusiones optimistas e interesantes sobre el efecto positivo de Euskaraldia. La iniciativa demuestra que la activación de los y las hablantes tiene efectos positivos desde el punto de vista del incremento del uso social del euskera.